Udaberriko emisioa, ongarrie edato. Zamaztea batetik, okaldi hortuz, telefonoz deika izeko. Hor dago? Emairenekaka Aixentzio du. kotxe elektrikoak ez du zera. Zure eslo. Eta beste duziko, oida. Zure eslo. Bueno, udaberriko saio hau berria dugu eta kanta patu. Sergio sonatzen nahi hori. Uste lehenbailenen maketa berri ezela Mekauen, dios. Pizanloi Recordsen lehenbiziko grabazioa, omen. Hostia, hori berrikuntza piletiuna, ez? Posiblete da, Bueno, bai, gauze asko ditu gaur kontatzeko. Eta beharrak ikatzen dik egitea, ekintza zuzena. Hoixe. Bueno, inginun lehenbiziko bilera eta zubitan elkartu ginen batzuk. Pizanloi jaialdi izatetiken pixko bat zerrate gehiago izatera biden. Hoxe, erran joko zoluan, klandestinidadin argirik gabe. Bueno, azken ikusi dio beti egin uzkenez Pizanloieri buelta bat mateko asmukin bezala, zerbait gehiago atetzen altzen bezala, eta bueno, pues, kolektibo bat sortzen inguru hortan, sigaitu forma ematen, arazo eta behar difentik ikusi tiulako, ez, eskualdin, bat txandukenaik, agendana eta hola,
Eta, bueno, betiko pizanloi eta autogestio ideia horrekin, talde hasi berrik, materiala konpartitu, maketa grabatzia adibidez, ikusten txun behar desberdinak. Ikusi ginen arazo handinetako baiun azkenin eskualdin antolatzen zirela kontzertuta badela estena minimo bat eta askotan elkar gain hartzen dela, elkar gain edo ez diuna elkarren informaziorik ere askotan. Eta adibidez, ikusten txiu hor, batxiula maiatzak 25 adibidez, kontzertu desberdinak leku desberdinetan, egun berin eta ordu antzekotan. Horreri erantzun bat emateko, saretu, antolatu eta behintzat organizatzeko kapazitate minimo bat izatea, sare minimo bat, azkenin jende antzeko ebiltzen duk dentan ere bai eta elkarrez jateko. Eta hortarako sortu difusio talde bat Telegramen, gonbidatzen zaituna denakan sartzea eta zuen kartelak bialtzea horrea eta nolabait saretzea hemen zonaldeko antolatzen dien kontzertuk, ez? Katakun, Zapatilleran, Donesten ebai aide gauzek antolatzen, Leitzen ebai antolatzen dienak, ez? Eta guzti hori saretzeko difusio talde bat indu. Seguraski ere ongo dena YouTubera ikozagitzen irratsaioa, orduan linke ongo da bertan. Eta hoxe, aldia edoteko. Eta Piztanloiko irratsaio honek ere balio dezala egitaraue remarkatzeko eta martxoako 28 nabasi izan eguzen bat ikeran atxaleko 6etan. Espera. Sartze egu sekzio bat hemen, ez? Udaberriko kartelera. Martxoako 28 nabasi zapatilleran atxaldeko 6etan. Apirilek 11an Lukiek eta Sodabe Torren, gabeko 10 Apirilek 25 Kriston Saltza alde guztitan. Eneritz Furiak zapatilleran atxaldeko 6etan. Ramadain talden kontzertue beran. Leitzen atekatu eune, Bermute, Kloune, Arat eta Braulio ondoren DJek, DJ Lapanto eta DJ Kamaleoi. Maiatzak 9 Odei zapatilleran, atxaldeko 6etan. Ta bukatzeko maiatzak 16 Azufre eta Cardenales Gazteluko ostatun. Bada saltza baztarratan, koordinatzea bakarra falta zaio. Apal. Hau dena lehenbiziko eskutik jakiteko sartu Piztanloien Telegrameko difusio kanala. Pixkoto egitun ez, hau saretzin eta kolektibo hau sortzin helburu, pixkot agenda antolatzia eta pixkot agendatik aratiko ere bai, ikusten diren behar desberdinak erantzun bat ematia. Ikusten da Piztanloien filosofiakin bezala talde hasi berrik eta hola, igual ez zitekela nora jo, ez zitekela lekurik, edo nahitek, beraien musika ibilbidea hasi, eta askotan denan ilusio zaten duk talde hasia eta maketatxoa grabatzia, eta pixkot hori indio guaingo hontan ez, nola ere. Eta hori atek irikita duela denatako irratsaioan parte hartzeko, nahi duzuenan parte hartzeko, ez dakit, kontu da hemen beharrak ere modu kolektibo baten erantzutea, eta ez dakit, atek irikitzea gauze berrik iteko eta jendek parte hartzeko erestasunek jartzea, ez? Orduan, gure gonbidapena nahi duzuen proposamen zoro iteko. Eta hor tarten, badaude ere bai grabazio gehiago, ez da lehenbailenena grabatuko den gauze bakarra. Noski, norbaite balimadu erokeri bat proposatzeko hau bezala, gu ez gara inor hemen, gogua dutenak besterik gabe. Orduan, balimazu gogua zerbait sortzeko, edo lanerako ere bai, ez? Lanerako, teknikari ikasteko, edo zer gauza, kontzertuk antolatzeko, talde bat iteko, diseinatzeko, bideoklipak iteko, ongi etorri baduzu lekua. Eta kontua dena arten itea, orduan zuke bai balimadak izo zerbait egiten, oso gonbidatuta zure erakustea edo zure baliabidek partekatzea, eta hoxe. Beti ikasi diun filosofi hori ez, gaztetxetan, lokaletan, autogestioa, eta alba da norbaiteri lagundu, hobe.
Intxistek, Doneztun ere intxistek kontzertu batzuk eta segitzeko asmukin. Ordu ernegon eta, bueno, gonbidapena hori, Telegram sare horren bitartez hurbiltzeko eta parte hartzeko. Eta lehenbailenekoak bai elkartuga hemen ateka beltzen eta kontu batzuk kontatuko dizkiute eta hemen utziko dizkizu hemen gauk korte honen ondoren. Okalli hortuz, telefonoz deika izeko. Tanetraia, zorionak, zara pizan loiko udaberriko irratsaioko lehenbizko gonbidatua, samarrazu kanta bat zuzenin jartzeko. Zuzenen jartzeko kanta bat. Guantxe, zuzenin. Galdetu gabe. Ospindul, putak, zeno gara putak. Bueno, hau erne hemendik aurrera erorko da denarita, así que abisua. Venga, kolgatu behito. Venga, eskerrik asko. Lemairenekaga eta esentzia du kotxe elektrikoak ez. Ostian esentzie, kotxe elektrikoak ez duzela. Gure eslogan. Eta haste guziko, oida. Oida. Eta esko, Gure eslogana. Gure eslogana... Oida, gure eslogana. Ate garrakiula kantak lehen bailen. Bastante mierda izan da. Ja, nik ari ustezak ez dela eslogan. Esentzie bai, kotxe elektrikoak ez. Gorra izan zen. Bukatu genion... Ostian guapo, no zen du. Gorra zaino bai, gazten puntoiek hau latxu ez. Zeinik etzun peleatu klaketak. Klaketakin aimarrek, tu. Ni pizkoa naizelako teztekitelako jotzen. Klaketakin igual aimarrek. Klaketakin aimarrek. Kontutan hartuta aurreneko eunekoa inbiarra zinuna gitarra eta joa. Oize puta basura izan zen. Bai. Zean, hartatzeko... Gero bateria grabatzeko basat gitarra eta bajukin eta parte bat gitarrana inun nik, sin más. Aizen portu dut sin más. Klaketakin eta... Eta parra egin. Bueno, nik erekin ongi bezala eta nik erek nahi segitzen. Mikel era esatea, zerbait erraroa. Gero haitu eta... Oso eta deskoordinatu, oso gaizki, Eta launtzi zuen. Bai, Ogi honik inun igual. Bai. Arreina, gero pixka raro zedena. Bai, baina, bueno, Denak. baina grabatzen denak. Ez pentsa hemen, ez dakize. Tu ni ondo nintzen atxalde puta grabatzen bajo linea eta... Mikel nervioso. Atxalde osoa. Mikel nervioso zen. Mikel aurreneko grabatzen nola egitaz. Baina izen, ostia. Ostian malo neon, tu. Atxalde, ostian ordu pile eta gero urrengo nien indena berrize igual 15 minutotan. Zer zen ziur. Ba, txiki. Tu, eta Aimar zeon dauzkeu bisiletu, Aimar zeon lurren etzana. Jo, joitu, Mogiekin hola jarri. Beti izate zen hola, asteinen denako orkistongo baki. Ostia, motibatuk denak ez da ditzen. 10 ordu eta gero zeuden grabatzen aizena. Txikitu, tu. Da bestegia. Ez que imagina, 3 ordu segin nahi zelo dun. Baju, buah. Klaketa bai. Ni bukeran ja mine bizkarren tu, korrea puta horrek. Kauen dio. Hauken ziren, bazkarik da, la? Ego pandu zen, bai. Ni gitarra guztu zizkita sola didez. Nola dauden. Baina ez, osa bajo bai oso engaitzea bateria bai. Tu nahi bateria... Nahi bat... Ustenpe gustatzen zait. Nahi bateria asko.
Hori sartu duki gitarrista izanako. Gitarra eta gero beste. Bajo inorrek ez du esan, Bajo nik esan dut, bajo esan dut. Denak esan jozu da. Eske. Ja, bajo gitarra. Dena ongitu, gatza. Izena altxaburua jarri dio. Bigarren kanta. Bigarren kantan izena hori da. Ba, eske kanta jarritu maketan barrenen bai inginu zen. Sortutako orden. Dena hau pixkat silmas jarria. Bai. Nik uste ongi daula. Ez, bai, ongi gelitu da. Berriz hasitare ordena jartzen. Egia esan izenan konturrit aztezki buelta asko. Hoi bigarren plano bat. Oida. Oire, Liste batzuk erositu. Silek erosi. Aimar lurren eseriotan. Diseinua... Bueno, azteko, oida, logoana... Logoana, edo... jarren nintzen ni, eta inon, txapuza bat, eta gero biorri nion nire lagun batei, dela diseina hori ez da ikze grafikoa, ez da zerbait da. Eta txukun duzun pixkoa, eta hola dutzi zuen, eta gero jakaria da honen jarri, eta gustatu zitzaion, jarri ginen gero horizontalen ebai, ukitzeko bi formatu, eta jarri izan. Eta gero zeanak, maketanak, Iñaki daukeu, egin azkio. aprezio asko daukeu gure Marrazeko. marrazeko irakaslekiko. Iñaki gaina familien sartu eta- Iso major, Iñaki. Bai, entzitun, hogei diseinu diferente. Ostian lan haintzen hortu. Eta, gustatu zitzezkiun hirua, esan ginen aber kombinatzen zitun, kuadroena eta gero gure arpegina eta bla. Eta jarri zitun batea, Eta gustatu zitzaion. eta gero, oida, eta gustatu zitzaion. Eta gero ja, Aurrena hilo kantak. oida, a ber, Bai, seikun hiloko txuia, daukuta eta hola nio azkar. Eta gero, pues, kontzertuk. bai, oida. Luzina, Bueno, guain Eta datu. seitze ikion ere. Lesionatu bat. oida, eta seitxo. Oida, eta seiku aldo Kanposatzen guztie, seiku. oida, kanposatzen abar, ikeun, udarako ez, nio, Kusiko. udan ja diskoa tetzeko, eta, iken osteko eta hoi. Bueno, ez dugu laitzein ez dara. Ez, ez. Kantakin da, jo. Oida, kantakin, Horixe. arlenen jarrienak, eta dazkeunen sortzie, posatea. Zikinkeri asko, eskoa baten falta. Zerbeza Falta, bai, zerbeza beti falta. Cerveza falta. Hoi bai ez daula inoiz. Zerbeza eta Horra izatea. esertzeko silek. Ez, gaina guk, Ez dakit zein ibiltzen den hortu. Ez piu emezortzi urte ez da batek. Da ez dute saltzen. Hor zaraki. Frioan zerbait da, urarroan tonto egin ezin etxea. Da, izen atazitzeikien da. Sanontu, behar hau ja izen bat lehenbailen, Da, esan zidotoro, hostia, hoi guapo da, no seke, da, ze lehenbailen, da, bai, no seke. Da, hurrengoan saioan hor komentatu ginen beste bikin, da. Idea horrek etzeon. Nire gustatzen izena bera baino gehiago izena nago historia. Hoi da. Artean guapo zean du. Ongi, graziosa, zedan. Da, hoxe. Eta hoxe. Atxerik gabe. Bai, hor kartelakin Hoi da, izan zen erabaki bat gaztetxekin da, hola. Sin mas. eske, logo iteko hobeki gelditzen zen atxegabe, ze gelditzen ziren. Luzegia da Hiru, atxekitu. hoi da, bai. Eta gero bai, kartelatan da beti atxe bat kolatzen du Atxe bat igual, bestea bi ez. atxe bat baita bestea ez, o beti zarriki pasatzen da. Bueno, baina geroztik mielek nantzeko grupan lehenbailen atxega jartzea, así que maketa berria oso na. Altxatzeko burua. Jende iba ez dakit. Nik uste holako proiektu bat o gogo haukezo, jo kese, ozein, ez da talde bat izan barrik, DJ edo, nahiz orain zu kontzertu bat eman, lotxak entzeko da, emateko. Ni adibidez hasi nintzenen hor kantatzen da, hasian lotxakin, da, foritzen naiz, tortzezela jendea igualen saiota, da ez luna izaten kantatu, bai, eta bakarra kantatu kantatzen gabe. hon gu egin eben eta hala da. Tuta ikeko gauze Nitan diferentek. gustatzea zaizo, Osa, nahi, lotxak ez da ustako baliatu. Saiatu da, nin gauzeak. Gustatzea zezkizo, itxa bezala. Tu ni horitzen naiz, aurreko alde larroan da joan ginena, izatzen aurreko alde nahi zen ikutxununa bajo bat. Ni horitzen naiz, Osea, joan ginen larroan da, Eta, ba, gitarra honena ikutxu izan hon igual bere gela noiz. Jo, gitarra nik uste ez dela inoizin. nidea. Ez, ez. Ni horitzen naiz, larroan da joan nintzen lehenbizikoz, enekila jotzen zutik. Eta, kantak grabatuta, eta hauen gaude puntu hortan, berdinen. Kontzertu gehiago bilatu, eta gehiago jo, eta Esku esanatu, horna esku esanatu, Eskafoidesa senatu. eta gero, kontzertu jo, eta Eta segi komposatzen kanta segi. bitan. Eta, eixe.
Ama ditu. Amabita mars, tia. Bizan hori irratie. Zu nola esango zen irratia? Nik irratia esan netin. Pues esan, ba. Bizan loi FM irratia. FM da. Denak gara gure bizitzan jostun. Denak gara gure bizitzan jostun. Haririk gabeko ratzarekin. Horratzik gabeko ariarekin. Haritik tiratzen ibili naiz, tiratuz estutuko nula jakin gabe. Haritik tiratzen ibili naiz, tiratuz estutuko nula jakin gabe. Askatu nahi den korapilloari, denbora eta pausa eman behar zaio. Askatu nahi den korapilloari, denbora eta pausa. Denak gara gure bizitzan jostun. Denak gara gure bizitzan jostun. Haririk gabeko ratzarekin. Horratzik gabeko ariarekin. Besarkadaz jozten dituzu iak. Kantuz isiltasunak jozten ditu. Nik ere josi nahi zaitut ama. Nik ere nahi zaitut jasi ama. Presak estutzen baitu korapilloa, presak estutzen baitu korapilloa, presak estutzen baitu korapilloa, presak estutzen baitu korapilloa, deskorapilatzea ezinezkoa da. Nik ere josi nahi zaitut ama. Kuak, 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 kuak.